Ekuazioak ikusi aurretik, ekuazio bat zer den eta ekuazio motak aztertuko ditugu. Ekuazio bat zer da? Berdintza bat da, eta gutxienez, ezezagun bat agertuko zaigu. Hemen ikusten dugu ekuazio bat, berdintza bat, eta x-a izango litzateke gure ezezaguna. Ekuazioaren soluzioa, berdintza egia bihurtzen duen ezezagunaren balio bat da. Berdintza hau betetzen den kasuetan, x berdin 10 denean, beteko da berdintza hau. Izan ere, x dagoen lekuan 10 ordezkatzen badut, 10 gehi 10 gehi bat, gehi 10 gehi bi, berdin 33. Beraz, ekuazioaren soluzioa, x berdin 10 izango litzateke. Ekuazioaren soluzioari ere, ekuazioaren erroa deritzugu. Eta ekuazioa ebaztea, horren soluzioa edo soluzioak aurkitzea edo soluziorik ez duela ondorioztatzea da. Ekuazio bat ebazteko prozedurak ondoren azalduko dugu. Bideo honetan lehen mailako ekuazioak. Ekuazioak ebazteko prozedurak azalduko dugu. Hurrengo bideo batean, bigarren mailakoak. Orduan, ekuazio motak. Erazkotakoak topa ditzakegu. Adibidez, hemen ikusten ditugu ekuazio polinomikoak, lehenengo adibidea, lehen, bigarren eta hirugarren mailako polinomioak dira hurrenez hurren. Hemen, ekuazioaren maila adierazten digu. Gure ezezagunaren berritzailerik altuenak, kasu honetan, hemen x-en berritzailerik altuenak bat denez, lehenengo mailakoa, litzateke hau bigarren mailakoa eta hirugarren mailakoa. Topa ditzakegu ere ekuazioak erroekin. Topa ditzakegu ere izendatzailean x duten ekuazioak. Kasu honetan izendatzailean zatikietan behean x duten ekuazioak. Berritzailean x dutenak ere bai. Adibidez, honelako hauek. Baina unitate honetan lehen eta bigarren mailako ekuazioak landuko ditugu bereziki.